Teknikoa da Europako igoera txapelketarako puntuagarria den bakarra, eta horregatik, Europako txapeldun izateko asmotan dabiltzan denak zeuden bertan. Europako igoera txapelketarako puntuagarri izan ziteken ala ez ikusteko. Horregatik, igoera ofizial bakar bat egin beharrean, bi egin ziren, bietak izan. Turismoen artean, ia gehienetan bezala, Xabier Riera nagusitu zen entrenuetako ekitaldi bietan. Atzetik, Leondek. Leif Butenhoff laugarren sartu zen eta Ramon Brukart bosgarren. Bigarren eta azken ekitaldian, Asegin Olazak egingo zuen denborarik onena, Egozkoeren lehen ekitaldikoa baino hobea, Rubén. O sea que yo en la segunda manga he salido el que más tranquilo de todos y como se ve ha bajado el récord de Fermín Pérez. Es un récord de un hombre que va primero en el campeonato del mundo de C2, de Sport Prototipos, y estoy muy satisfecho por ese récord.